Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Kaixo, ongi etorri, Gamerauntziaren laugarren denboraldiko 27. ataldera. Guztira, denboraldi guztietakoa kontutan hartuz, ja 86. atalean gaude. Eta, astero bezala Gameraunzian Twitch kanaletik ari gara emititzen. Arratsaldeko 7 erditan hasten gara. Eta horren ostean, Twitchen gratutakoa, naiz irratian entzuteko aukera izango dezute, igandero iluntzeko 8:00. Eta ero baita ere, ostegunero iluntzeko 8:00, Bergarako txapa erratian ere entzun gaitza ezkezue. Eta, zuzenekoetatik aparte, beti izango duzute podcast formatuan entzuteko aukara, zuen plataforma gehienetan gaude, iVoox, Peertube, YouTube, Spotify, eta bar. Gamerauntzia komunitatean berri izateko, gure orrialdea daukazute, gamerauntzia.eus. Eta baita ere, Telegram taldea daukazute. Telegramen aurkitzen baduzute bilatzailean Gamerauntzia izena jarrita agertuko zaizute. Eta animatzen zaituztegu bai orrialdera eta baita Telegram taldera apuntatzea. Eta gaur ez dago Damian, ikusten dezuten bezala, ni Aritzo dero ezola naiz, eta nerekin Lander dago, arratsaldeon Lander. Hau paratxaldeon, bai, gaur damenen faltan, ni baiko beste jostaiutxu eta metik, hau urrengo baterako etxi berko dugu, askorik ibili egiz izan. Orduen, aukeratxo jokoten gehiago erabiltzeko, eta gero ganorazko emulasinak erakusteko bertan, ez? Momentuz... Daukat horren analizirako, ze hori ni daukaten da minilloa baino potentexeagoa da. Ikusi nun Nintendo 64ak ere emulatzen ditula, ez? Bai, baina batzuk hobeto bezatuk txarrau, gana nahiko arraroa da, zer. Nase bila askorik, baina adibidez Zelda Ocarina of Time mobitzeko arazoak edekoz, eta gero jarraipenen ibili naz beda portxu bet, Majora's Masken, eta hobeto doala moten dugu, hasik eran behintzet. Joku potentiago da nien, nahiko potentiago. Orduen, proba gehiagoen biertaz, baina bai, Nintendo 64ko batzuk, mobiduleik ez, trinkasteko batzuk bai. Apurut eskartxu baina gai da, Crazy Taxi dalakoak. Horre, petardietan, baina badabil. Baina Crazy Taxi da eskudan dabil gizula. Hori da, bai. Eta bestela nik uste tantxera nireliko ginela, bai zuri eta bai nirie, azkenien PlayStation batera arte ondo, ez, PSP horri inguruen. Eta bestela, sarra hauek arrazori parik. Eta Nintendo DS-ara imaginatzet ez? Bai. Bai gana nahiko ondo bi pantaiakaz eta ibiltzeko, joku batzuk ukipen pantaila asko erabiltzen da benak, bastagan horazkoena, badeko puntero etxu, joystick egaz eta bar. Baina bestela erabiltzeko gaizara, Mario Kart dalakoatan ebilinaz, eta ondo arrazori parik. Ondo dago. Holako konsola txiki portable bat izateko, ezin diogu izugarri ere eskatu, eta baina prezio nahiko egokian. Lander, albisteiekin godiu, ze gaur albiste asko dauzkauta? Bai, ados, aurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Nik uste konferentzia bat izan nula, ez? Aurrekoan aipatu genuna, Lander? Hori zera, joan dan asteko irratsaioan aurkezpenari begira jarri ginen, batez be udakoari, baina aipatuten genduzen artien egon bat, pasedana, Indie Studiosoak de Triple E Initiative aurkezpena eitzeko elkartu ziren, joan dan astien. Eta, guztire, 30 bat titulu interesgarri bildu bi esan aurkezpen honetan, ezta? Nahiko ondo gonzan, ze, agindu biena, ezta? Ez da lagongo iragarkirik, ez etenaldirik, ez ezebez, hori betein bien, hasi ziren trailerrakaz eta gelditxu barik egon ziren, bata bestin atzetik erakusten. Noizien behin, alako txantxaren bat edo beste sartun deuren irudizetan, baina, esan, olakoak... Bai, amenoa iten da. Hori da. Hori, erritmo azkarra eta zizeti oso luzie, eta behin da barrio ez joku interesgarrizek, eta egiz izan, erakutsi biezan gehizenak oso interesgarrizek izan ziren. Orduen, ondo iruditzen badatxu,
errepasingo dugu baten batzuk, Bai. ze badau hemen indizale intzat batez be, altxortxu ere dauz, Eta lehenengoa izan batez be, begiradak gehien erakarri bazena, Slide Spire 2, iragarri bien, karta jokuen salientzat bai ala bai jolastu bierdan bideo jokue. Eta egiz izan, irudizetan ez da ikusten olako aldaketan dirik, lehenengo jokuegaz alderatute. Baina, bueno, gero bere tripatan, bere sabelien, bai ezagutu dugu, aldaketa potenti datozela. Ze, bueno, Unity garapen motoriegaz egon zan polemikien hostien, megakriteko garatzaileek esan bien godotera egarako zirela, eta orduan bigarren joku hau godotera zen jedago itxik bera, alandabe ikusten da, ez grafikoki, txekoa izaten jarratzen dagoela, onerako da txarrerako, ze egiz izan estetik aldetik edo bentsit efektu aldetik bai falte dako zugal hobekuntza batzuk, baina, bueno, alandabe, garrantzitsua hemen karta dire, eta jokuen mekanikak, eta horretan beteko dabila moten dugu. Zoritxarrez ondino asko falte da asko ikusteko, 2005-erako iragarri dabe, baina aurreti asko sarbidien early accessen, orduen falte da asko, jolasten azteko, eta batez be, bertsio definitiboa ikusteko. Motor grafikoa aldatu harri zen baute, horrek beste urtebete atzeratuko zieten lan, ez daukaten lan, ez da inungo tontakeria motorez aldatzea, eindako lan guztia konbertitu berdezu berrira, eta gainera ikasi berdezu motor berria erabiltzen, ez da nahi erraza, hortaz. Baina, bueno, iniziatea ona hartu dute, Godot bezalako motor batera pasatzea, jakin da Unitykin zertaun, beraz. Bai, eta batez be Godot itzen da kodeirekikoa, ez? Hori da, baita ere gainera, kodeirekikoa. Edo nokera altxeko aukeri, pluginek eta sortzen jungo dire komunidadiegaz, hobetzen eta sapila gehitzen. Orduen posteko azentxu horretan, da ia zelan urtetan dakien jugua die. Ze egiz izan bebai, alako joku eta nahikoa proposa olako proiektu baten sartzeko, eta ikusgaitasune moteko bebai, ze karta joku simplie badak, kako txartien, eta ordu nahiko errez zugadatu, olako tresna bategaz. Baina, sortea daukaten. Bai. Aurrera goaz, ze berez hau azkenin erakutsi bide, ni bigarren jarri dut zerrendan, baina, bueno, komente gendu pasan aztien bebai, Prince of Persia barrize garatzen sabiz ibiliko zirela aipatzen bien hainbat iturrik, eta egize da, Evil Empire Studioak, Dead Cellsen Motion Twin taldetik jaizotan estudio bat, Prince of Persia barrize garatzen dabil, The Rogue Prince of Persia ditxuko dana, eta izenak dino moduen roguelike baten neurrien gauz, izan Dead Cellsen jarraipen bat emoten dagoela, sentzu askotan. 2.5 dimentsioetan egin jalako atal estetiko soso koloretsu eta berezi bategaz. Eta, bueno, beste berrabiaratze bat emoten dugu, Prince of Persia munduen barruen, ez dago beste jokuekaz konekteta SSBs. Baina nahiko itxura hona, alako plataformak, borrokak nagusi, objektu epiltzi ez, ibilbide edo partida bakotxien gauza desberdinek lortzeko eta bar. Eta mugikortasun handiz ez, Prince of Persia klasikoan ez, lehenengo originalan antzeran objektu pilotetik plataformatan horrebiliko gara, saltoka hormatatik oinez, txiribueltak emoten eta bar. Eta orokorren oso itxura hona. Ganera, laster jolasteko aukeriko dugu hau bai, early accessen estreneko da bai, baina maiatzak 14. Eta Steamen, ganera Ubisoften joku izan da kontuten hartun dez, normalien Ubisoftek bakarrik bere plataforma eta den dauzela, ez kasunetan early access hau Steamen izango da bakarrik, nahiko bitxize kontue. Kurioso. Ega da, imaginatzet ez dakit Ubisoften bere plataforma prest dagoen early accesseko jolasai zarra izateko. Baina... Ez dut uste, baina berez, ez dugu askorik eskatzen, ez egize da Steamen, gero foroakaz, eta, bertan dendan dekozule mesu berezize, adiraziz early access dala, zema denpora gongo dan, asaltzen dabe garatzei normalien eta horrelako guzak. Baina Ubisofte joku beti zen da, zan izen bierko zaila, early accesserako moldatzi, euro joku bet. Orantxe pixat irudia ikusitu gameplayanak, eta nahiko ezberdina Prince of Persia oiko izaten da diseinua artistiko aldetik. Gustatu zait, kolore paletak eta? Hori, batez be kolore aldetik, oso dinamikoa moten dut zentu danatan, kolore bizizek eta bar. Eta itxuro orokorrien. Baina, egize da bai Prince of Persiak aldaketa pilo euki dauzela bere ibilbidien ziren. Batez be,
tal estetikotik, bitxu oin estrenedan, urte hasik eran estrenedan The Lost Crown hau, Bai. hor justo diseinuegaz, Printzien diseinuegaz polemikak edo entxe borrokasko egon dira. Eta honegaz behantzekoa paseko dela, suposatxeot, batez azal more horrekaz eta Ja, hori da. Baina, bueno, postenaz, ez? Alako saga mitiko bat berpiztute ikusti arren. Ganera gogoratu behar dugu bai, The Sands of Time, ez? Las Arenas del Tiempo mitikoan remake da bilela hortik, aspaldi iragarri bien, gero jentiri jakon askori ikuste, eta entregaren egaitzik Ubisoftek barriro beste buelta bat emontxo, ni ez dugu eser ikusi, remake honena barriro, esan nahiot. Orduen, beste urte bete edo bi seguru deko zela atzien, baina ia joku potenti urte da bebai, ze justo hori da apurbetez, Prince of Persian berpizkunti ekarri dozkunean txine, eta sagako jokurik onetarikoa, seguru ni bebai. Baina jendeari ez gustatzekotan zetzai gustatu, kontzeptua berrera egitea, edo irudiren bat erakutsi dute eta hori tzai. Atal grafikoa, bidizok eta ikusi gendu zen, vale. Zan alako Ubisoften, oinzakin dungo estudizo zan, baina estudizo txiki batekein je, da karo, remake bat irudimentzinotan, Ja. Airuko itxan maiara heltzeko asmoagaz, baina esan guztiz heltzen, horre biziren, ez, borrokan horregaz. Azkenin beste vuelta bat moti erabaki dabe, ez dakit estudizo aldatute edo zer, baina, barriro ikusko dugu etorkizunean. Bueno, gutxen ez albiste pozgarria da, hainbeste urtetan egonezten saga bat, mitiko bat, berriz, berpiztuta ikusitea, eta gainera urte berdinan bi jolaz gutxien ez ateratzen. Bai da, itxuronadekin bi jolaz, The Lost Crown oso naiz izan, edo hori dino jentien, nikoinoko demoan bakarrik jolastu dut, eta asko guzteazten, ja Steamera heltzen dan eta hortik erosteko aukera dikotan. Baina honek be, The Rogue Prince of Persia honek be itxuronadeko, eta posgarreze be bai, ze karo, Ubisoften ja horren enkasi eta edo, ez, geldi geratu da bere mundu irekiko bideojokuetan, posgarrezea, beste estudizo txikizago batzuen bidez badan be, beste genero batzutera hurbiltzen da bilela ikustie, eta bere joku mitikoak janera, ez? Orduen, entxete, berpizten edo beste bizitasun bat emoten da bitxoz estudizoari. Prince of Persia nahi badozun atzien izten dugu, eta beste joku oso berezi bat ekartzen dugu. Egiz izan, aspaldidanik ezagutzen eban, Shadows of Doubt detzen da bideo jokue, baina neban jakin, sarbide goiztiarren dauela pezien, dalako detektibien bideojoku oso berezi bat, sandbox estilo hartzen dugu, ez? Mundu ireki nahiko aske bat emonda, alako kasu desberdinek argitzeko eta bar. Gero, okerespan hauen boxelekin sortuniko, ez? Atal grafikoa. Gogoratzen ditzea, nola zan, irutzen ginean MMO hau, Minecraft estilora. Beloren gogoratzen dipixat, boxele estilo hortatik. Tamienek ekarri ban bideojokuet ekartzete gogora, salabe bat. Baitare. Lapurretana da. Bai, eta destrukzioa daukana fizikana. Hori da. Baitare. Ekartzete gogar, bai. Eta, hori, ezagutzen den aspalditzik, baina ez jakin ja jolastu leikela. Eta egizan oso itxurona deko, hori, askatasun pila moten dutxu, kasu desberdinik argitxo alizeteko, ez? Isilpie daula moten deu, gero, ikerketa piloa eta bar, ordena gaiuetan trastitan ikusten dugu, ez? Aztarran bile edo dokumentuen artien eta bar. Oso itxurona, eta, iragarri da bena berez da, The Triple I iniziatif honetan, PlayStation 5-erako da Xbox Seriesetarako bertsinoak egongo dizela. Eta ez hori bakarrik, Early Access honetan, PC-ko Early Accessien, Sharpshooter Assassin izeneko eduki gehigarrizek kaleratu dabe, oinarteko egunerekatarik handizena da antza, eta, beste kasu batzuk gehitzu dabez, beste eraikin mota batzuk uste dut okerespana bilen esploratu alizeteko da, ikerketak argitzeko eta bar. Orduen, alako ikerketa jokuen salientzat, proposaben nahiko ona, bentset estimen ikusi dutena gaitzik valorazio ona deko Early Accessak. Eta ia, aurten kaleratuko dabe printzipioz, behin betiko bertsinoa, osake jarraitxoen deko da. Eta aterako da, ze plataformetan? PC, PlayStation 5 eta Xbox Series. Ondo, bale. Eko interesgarrese. Bai. Aurrera goaz, horreri galdu barik, eta ja saioan hainbat biderez epatu dugun beste bideojokuet ekarriko dugu. Hard Machine jakin gendun egongo zala aurkezpen honetan, dizela Hyper Light Drifterren, garatzaileek. Eta, unibertso honetan oinartituta dauen, girotute dauen, urrengo bideojokue erakutsi dozkuen, Hyper Light Breaker deitzen da, ezagutzen gendun, alako irudimentzinoko roguelike borrokak ekarriko deuz, oso estilo artistiko berezizega segiz izan.
Eta hengoan erakutsi dabena da, alako etxain nagusi baten kontrako borroki, Ba, hemen ben mugikortasunen nagusi, pertsona izen arabera, alako build edo ekipamendu desberdiniko duguz, espatakaz, pistolakaz, apurbet joku originalen, drifterren ikusten genduna. Eta, hau be udan early accessen estreneko da, baina orokorrin oso itxurona deko lamoten dugu, mugikortasun pilo bategaz eta bar, eta probetako goakaz, Germasinek sortu ban mundu oso politxe dela irutziat, eta ia zelan hartzen daben barriro breaker honek. Lander, askotan entzu izan dait Hyperlight drifterreatik, baina nahi inoiz erabili. Jolas, baina ikusita edo memoria daukat, jolasura etzan bidimentziotan edo... Bai. Bale. Ez hau irudimentziotan ikusten da, eta... Esteko antzikonek berez, hau da irudimentzioko aksinozko roguelike bat, eta originala Drifter zan gehiago alako Zelda moduko bat esango dugu zentsu baten, esplorazio pilo bategaz, puzlikaz, borrokak be garrantziz eukitzen bien. Baina ez teki antzik, berez mundu bardinen edo unibertsio bardinen dute dauzelak endute. Bale. Bueno, baki guztien dian garatzaileak eta lehenengo jolasak, oso iritzi honak eta oso kritika honak izan bazitu, konfiatu daiteke. Jarraitzeko aukeri hongo da. Egize early access asko gabizela ikusten egiz esan, ipatu dut esan danak momentuz, edo estrene dire, edo alan estreneko dira, onerako da txarrerako. Eta, egiz esan, ni jokun arabera, guztetan jate formatu hau, salako roguelikeetan eta bar ondo funtzional aldeu, peina zikeratik jolasten hasitze, geroz eta elementu gehi zautez blokitan zoaz, eguneraketan bidez, eta jokueri, biziz emoten zoaz denpora guzti zen. Kasu honetan ondo, Gero aipatu nahi beste jokuren bat igual, estaneko nabe bai holan, eta formatu honetarako igual ez da horrena proposa, orduen ikusko dugu zelan funtzionetan da honentzako, danantzako. Urrengo joku aipatuko dutena, hau ez da bezan early accessen datorrela, baina seguru baietz, ez duzten pesarretxuko bentsat. Wizard of Legend B, deitzen da, lehenengoan ibili nintzen aspaldi, da lako Hades eta Magika esango dugu zentsu baten batzen da bezan roguelike moduko bat, magoak eta biltzen deuz, astikerizek batzen ibiliko garaz, botere desberdinek eta bar, eta gero borrokak ikusten duzu moduen, ikuspegi isometriko bategaz, olako arena moduko Diablo estiloko borrokak dizela esan leike. Eta oso bizkorra, pein eta barriro hiltzen zaren joku horretarikoa, baina berezitasun txikitsu bedeko, eta kooperatiboa dekola da, orduen lagunikaz jolasteko aukeri edau, astikerizek batut eta barrez, beste kutsu bete monda jokueri. Eta lehenengoak oso balorazioa dekoz, nik ere askori jolastu, baina bere sale kopurutxu deko, orduen posteko bigarren joku bat egongo dala ikustiek. Bidimentzioetatik irudimentzioetara paseko dire, baina orokorrien kasu honetan mekanikak edo oinarri zeba mantenduko dire, ezta. Ikusten dira pertsona bat baino gehiago biltzean, abileziako daudela elementu desberdinetakoak. Adibidez, elektrizitatea ikusten zen, lurra, zua ere ustetik ikusietela. Bai. Taldeka erabiltzen mazea, posible izango da konboak egite, ez dakit izan duten, baina konboak egin eta... Bastakita ipatu bada ben, Bai, dinizu hori Magikan estilora igual batzeko, Bai, hori da. Batzi eta hori dana. Bidizen bertan ez da ikusten, ez dakitzek izan lehengo jokuen aukera hori egoten basan, baina espero baietze horrek emongo izan, kriston. Jokua emango leukete zelo. Batipat lagunekin ibiltzeko. Zen Magikan sarmio hori izan adibidez, Aztekeri desberdin epatzie, batzutan kriston aztakerizek egin eta pertsonetan akiltzie, edo ondo urteti eta olako magia boteretxuk erabiltzie. Ia horreri buelta demoten dutzien Wizard of Legend bi honetan, eta laster ikusko dugu bentset. Argitaratzen datarik parik dau, baina ikusten dena gaitxik nahiko aurrera tutekin lana, osake, ja. Aurrera, ondo zagutzen dugun bideojoku batega, segizela azkenengo hastietan ez dugule askorik entzun edo aipatu honen inguruen, baina eguneraketak jarraitzen dugu. Pal World, hau da Pokemon da Ark bezalako jokuek batzen dauzen tituloa, aurrera da bizoinoko euren early accessien, eguneraketak gehitzen. Eta aurkezpen honetan erakutsi da bena da, arena edo ondar moti, joku moti, Desberdinek elkarren hartien koliseo moduko baten egongo garela, beste jokalari baten kontra, eta gure palakaz, gure Pokemonakaz, eta baita metralletakaz eta armakaz, ez da. Pokemon Stadium, praktikamente. Bai, Pokemon
berien Palworldeko, ez? Denbora realeko borroka zoro. Hori da. Oina, arraioten zait, ze... Karo, palbo horrek onartzizu zeaitea. Rifleakin da ibiltzea, orduan. Rifleakin beste tipoai disparatu halko jozu, ze... Hori omoten dugu, bintze, Ez que oso gauza raroa da. Alare, ez da egironen lortuko duen jokoa birflotatzea, ze entzun detenez, bajada bat eman du, erabiltzaile kopuruan izugarria. Baita ere esperotako zan, ez? Olako boom handia izatera oso arraroa zan. Baina, bueno... Alan dabe, egunero 1.000 jokalari inguru biltzen duz estimen, Osa, egon da hor berakada nabarmena, baina alan dabe jarraitzen dabe jokalarizek, Hori beti komila edo kontu sartu horreko nik esan detena, ez? Jetxira handia izan dula, baina, karo, ezke milioi bat pertsona uste taldi bereran iritsi zala horrelako zerbait. Bai. Karo, 1.000 gesema da, 10 aldiz jetxira handia gala, baina 1.000 erabiltzaile izatea oraindik, ostra, kantitatea handia da. Hori da. Bai, lehen estimeko 10 joku jokatu nien zerrendan egozan, ba, horazte pare bat ez edo. Eta, klaro, hori ja kristona da. Baina lortzen badaben alako ondar modalidade gaz, edo beste eguneraketakaz, ba, biziri jarretxe lortzen badaben, nahikoa da olako joku bat entzat, ze estudizo oso txiki bat da, ez, japoniarrana, ez dakizema pertsonaik izan, bost edo olako zuzer ziren. Gutxi ziren. Orduen alako zuzer lortzi baina kristona da horretzat. De hecho, gogoratzen ez exito eukizutenean, aziziala publizitatea jartzen jendea kontratatzeko, karo, bertzuten. Karo, betxete egunereketan erritmo hori mantendu gure izen eskero. Ze, ez dala joku txiki bat, zan nahiot, irudimentzinoko mundu irekiko eta mekanika piloa batzen da bezan bideojoku da, horren hori dana mantentzie, batez be arazorik emon barik, bugi barik eta bar, ez dala makala. Bierda betalde hori handitzie bai. Vale. Ba, urrengoa? Bai, Palworld datzen izten dugu, eta, bueno, nire begiradi erakarri ban beste bideojoku bat dakart, Kill Knight deitzen da. Hau be, olako Hades edo Twin Stick eta Bullet Hell azpigeneroak biltzen da bezan akzinozko, nahiko arcade estiloko bideojoku dugu. Ba, bueno, ikuspegi isometrikoari biko gara bidizan ikusten badu zuen. Dozenaka txarren kontra aldi berien, tiroka, espatigaz, bala piloa saiesten. Bueno, nahiko frenetiko moten deu, nahiko divertigarrize, ganera historia aldetik beldur kutsu bat dekola moten deu, edo bentsete berserk eta alako manga gaitzik edaten dabela. Osak, bueno, 2008 honetan estreniko dela aipatzen dabe, Steamen eta kontsola danatan, PlayStation 5, Xbox Series da Switch aipatzen da trailerrien. Orduenia, ia zen urte dan, nire bentsete erakarri dozte, osak, proposamen interesgarrize badan, barrure esantzari parik. Estetika oso berezia da, baina gustatu zait. Ez da ze jolaz gogoratzen ditan, baina bat emat gogoratzen dit. Eurrera haitzen dugu, beste kasu honetan Metroidvania bategaz, olako pixel art estiloko Metroidvania bat, Gestalt Steam and Cinder deitzen da bideojoku hau, eta ezagutzen duen aurretik, baina kasu honetan kaleratze dati iragarri dabe, maiatzako 21 estreneko da Steamen, eta bueno, bide plataformak, borrokak eta garatzaien arabera narratiba sakona biltzen deuz. Eta orokorren nahiko txirona, olako igual diseinuek eta jatez horren beste guztetan, baina Megaman kutsue dekola bezalek, Megaman 0 bat ez be, das bulkada da olakoatan. Osak, probetako gogoak, bai, ia zelan urtean da nago. Bueno, aspaldian roguelike bastante potente da beltz, ez? Asko ebiateatzen, eta... Bai, bueno, hau Metroidvania da. Metroidvania, joder, roguelike zen. Metroidvaniak bastante aidia ateatzen, eta, bueno, egia da, zuk esan zuna ez, pertsonaia eta pixkat nire agintzea irutzen, baina, bueno, ez dauka jolaz txarra, itxura txarra. Eta ikusi horkoa da, historia o narratiba bastante sakona daukanean esaten dutenean, ba, nola enkajatzen duten, ze, olako jolazen normalean narratiba oso sakona ez dute izaten da. Bai, atal estetiko aldetik bai esan behortu hori, Gitxin guztien atena dela, batez be pertsonaizen ilustrazioak, segero jokuen bertan
nahiko txura politxeko orokorrien. Eta ganera, oin izan ikusten da, Mega Man Zeroen antzekotasunek oso nabarmena dire, batez be salto batan hortekon estela hori eta bar, oso antzekoak, orduen nahiko politxe moten dugu. Eta historizen aldetik, bueno, badauz baten batzuk, Metroidvaniak histori potentiegaz, Hollow Knight datozte burure, nahiz eta Dark Soulsen kutsu edekon zentsu batzutan, baina hor badeko batzien historitxue. Eta Hollow Knight aipatute, aurreratu ingo dutxu bete, ez kendule ikusi aurkezpen honetan, baina egunotan Silksongek inger nahiko hartun dugu. Untxe bertan irakurriot hori, oin aste batzuk agertu zan uste Go Koreako adinkako salkapenetan agertu zan, eta geur Australiako adinkako salkapenetan jarri dutxie, edo zein adinentzako joku izango dela. Orduen, berez ez dago esan gure zer olako zuzek, baina ja badabizien hainbat herrialdetan, adinkako salkapen hori jartzen, zozegatzi da. Orduen, laster ikusten dugun, edo bentsete iragarpenen bat edo beste kartzen duzkuen Team Txerrikoak, zeia gogoak azabizlan ez. Zuk ustezu aprotxatzen nahi diala daon, inguruan daon meme hori sortuta, eta zea, marketing bezala erabiltzeko? Zer, ez dela, hain informazio gutxi egoteko? Nik uste dut, ze berez, 3 pertsenago talde da. Ze hori regia da. Orduen, nik uste da bizela topera lanien eta paso etxen beste dana gaitxik, gukatako dugu prest dauenien eta eskaraz hartuko liotan, ze bestela, claro, ja kudeatzie horre, marketing eta, kanpaina hori dana, beste lan estragoa da, badeki, uste prentxarro da duenen bat edo eta bar, baina nik uste onena paso etxi dela, prest dauenien atako dabe, eta listo. Bai. Betxete fedeitxu ebrengan. Eta bueno, urrengo jolasa aski ezaguna, gure irratzaionez? Bai, gara nahikotan epatugu azken aldizen bai, Vampire Survivors kesu gendun barriro. Suposatzen gendun, ze ponkle garatzaileek esan ban, aurkezpen honetan egongo zela, edo betxete antolatzaien artin egongo zela. Eta pare bat berritasun entzun gendu zen Vampire Survivors inguruen. Alde batetik Konamigaz batu dire, Ondano petxeko duzu Konamigaz batute Castlevania sagako geuzak bilduko bizela jokuen. Gaina Vampire izan da. Bai, eta ikusten da, estetik aldetik Castlevania sarran hildoa jarraitzen dugu. Baina ez dire Castlevanian geuzak sartzeko batu, kontra tiro joku mitikoan, shoot 'em up mitikoan, pertsonaizek eta armak eta barri ikusko dugu, Operation Cans deitzen dan DLC baten. Holako cinematikatxu nahiko txukunen dabe, gero hori ikusten dire, kontrako betiko tiro iruko itxa, espretzot honek eta bar, hasta kere batzuk. Osak jokue, eduki piloa jasotzen dabil, azken aldizen, egon dire Among Us eta lako joku kasu bai elkarlanak. Eta, kontran DLC hau maiatzak 9 estreneko da, baina ez da jaso gendun albiste bakarra. PlayStation posterako eta laurako, jakin gendun egongo zirela, baina barriro berretzi da bez, jasoko bida bezala bertsio honek. Uda honetan estreneko dire, osake bentsete Vampire Survivors plataforma nagusi danatan egongo zan, ze mugikortarako dau, Xboxerako, Switcherako eta Steamerako, orduen. Ja, pixat, PlayStationen ez egotea pixat geratzen zan hor gueko bat. Bai, nik uste ja berandu zentsu baten, ze egiz izan mugikortarako bertsioak heldute, jolastu nahi ban edonok ja jolastu da bela uste dut. Baina, bentseto horregongo da, joku oso hona da, asko merezio bena jolastie, ganera doako DLC pilo bategaz, hori itxela da. Osak, zentsu batetik oso ondo. Eta gero, ez dakit orain anuntzetu zuten, baina multijokalariare pixat ikusi da bideoan. Zer? Berez badeko multijokalari zei, ez da? Ez dakit, ez naiz. Azpaldi ez naizela ibili, así que... Pusengo salto baten. Nik uste diat, atrabiela zozer, gero ez dakitxe erlikaz izan edo betxeko asmoagaz, baina esango nik ebaietz. Bai, pasadan urtetik egotezan, bai, jaspaldi. Bale. Eta guzti kontsolatan bebe badagoela, oker espana bien. Ondo. Beira, urrungo baten, agian zuzeneko bat edo animatu bergaitea. Hori da. Bentsete ordenagailuek estan da inartien, hori da. Mobegaz eta bar, bai. Venga, urrengo jokure saldo etxen dugu. Ze, eneban ezagutzen, Cataclysmo deitzen da, eta, imaginitan duzu moduen joku espainiarra da. Moonlighter eta The Mage Seeker garatu bi esan Digital Sun taldien joku barrizea.
Eta dalako tower defense bat aldi berien estrategia elementuekaz, nahiko itxura politxegaz, atal estetiko oso berezizideko. Eta, bueno, biliko gara olako gazteluek eraikitzen, eta gero horien defentsak ez, prestetan mustran kontra eta bar. Eta gero, bueno, defendatzerako orduen, denpora realin biliko gara aginduek emoten, bidiek sortzen eta zuntzitzen bebai. Orduen, atal estetiko simple etxu baina aldi berien nahikoa proposa alako joku bat entzat, laster estreniko da ganera, ustailak 16 argitaratuko da PC-erako. Eta alako joku entzat, baturu sali entzat osoa proposa, niri bentseteko asko mozte, fizika aldetik ikusten dugu zertzu badekola, eta nahiko interesgarriz da bai. Bai, itxura ona, eta bueno, nahi tower defensa gustatu dut zaizkit, ez da izatik, así que ez naki, así que fitxatuta galtzen da. Gainera, estetikoki oso polita da. Ez dala osoiko izaten tower defensetan. Egiz izan, nolan inko gandiko zen tower defense egizena, nahiko simple txu dizela esango dugu, indi txikizentzat oso genera proposa da, ez nahiko horreza lantzeko eta bar. Orduen, posteko alako zor ikusti, eta orokorren eske oso itxurona deko. Beti izen dire denpora pilloa sartzeko orduek, bakizu ez. Beste partida bat, eta beste partida da, beste partida da, eltsugarik. Orduen gogoak aprobetako. Generoz guztiz aldatuko dugu urrenko jokuegaz. Hau aspalditzik ezagutzen eban, baina galdute ukiot, zerrendan. Maus deitzen dan tiro joku da, eta ikusko duzuen moduen atal estetiko oso berezizideko, alako Disney labur klasikoan, Mickey Mouse eta alakoak imagine, estetike hartzen dugu, Doom edo Quake motako alako boomer shooter bat eitzeko, ez? Tiroak, plataformak ikusten dugu, gantxoa eta barde epiko dugu mobitzeko, zuri beltzezko animazioezko estetika bategaz, oso berezize. Eta, 2008 basterako prest euko da biela aipatzen dabe Fumi Gameseko arduradunek, osake jarraitzu birko da. Hasieran nik uste jolasaz etzekien batek ikusi bazun, pentsatuko zula Cupheadeko zerbait izango zala. Baina shooterra da, desde luego oso kuriosoa da. Estetika horrekin shooter bat jartzea. Aldi berin nahiko proposa, solako shooter klasikoak bidimentzinoko sprite pillo arabiltzen da bezala, eta bar, nahiko ondo da tortxo, ez? Estetika politxe edo betxe berezizi sortzerakoan. Egote zanea, lako antzeko bat, Fallen Aces, ez da gitzek kaleratu bada ben, baina ni betxet demoan jolastu neban oin denporatxu bet. Eta esan guztiz bardine, baina bai hartzen manolako 1980ko hamarkadako komik izen, edo, olako estetika batez, mafiesona eta bar, nahiko berezitxue. Eta zuterra izan lehenengo pertsonan eta bar, orduen antzekotasunen bat edo beste goldeik maus honegaz, ez da. Maitxe jungo gara, nahiz eta hainbat bideojoku gehiago zen, ez dugu zanak errepaseko, ze bestela hemen gauz hartzalde osoan. Apple Arcade plataformatik igaro dan bideojoku bet Steamera alduko iraiak bostien, What the Car deitzen da, eta aspalditzi jolasteko gogoak, solako gatzada deskribatzi, plataforma, puzzle, lasterketa, joku bet ala zain leke, estetika koloretsu eta oso alai bategaz. Eta, bertan gidatuko dugune da auto bat, olako, ez da taxi bet, beste parik auto bat. Baina, transformatzen joango da zorakeri desberdinekaz, olako ikusten dugu, ez? Hainkak eukiko deuz, edo gurpil, auto osoa hartzen da ben gurpil bat esango dugu, ontzizen bihurtzeko aukeri egongo da, marrasoan, ez da izango marrasoa, olako txapel bat erungo dugu autoganien. Abilezit desberdinek emonda jolasteko moti aldatuz esango dugu. Eta helburu izango da, olako zirkuitoak gainditzie, baina, zirkuitoak erronka desberdiniko dabez, kainoiek, tanetarik apur bet ikusten agaitzik. Apple Arcade nahiko gauza honak entzutez honen inguruen, eta jolasteko gogoakaz. Egiz izan demoa urten da jaztimen, ez do probeu, osak hau amaitzu goztien badeko zerrin. Oso jolas berezia ikusten da, baina, demoa egon da, proba bat eman berko jo. Perfecto. Eta igual, bukatzeko, azkenengo jokoa aipatuko dugu The Triple I iniziatif honetatik. Darkest Dungeon 2 agertu zen, ja berez estreneta dagoen bideojoku bet. Ez da bezena oso balorazio honan jaso sali egaitzik, ze, bere premisa orokorra aldatu egiten deu,
eta olako karro moduko, gurdi bat eraungo dugu abentura osoan zier, horrek roguelike edo ausasko elementu gehitxute eta bar. Eta hori ez da guzti asko, orokorren zelan erundaben. Baina, hori zuzentzeko asmoagaz, Kingdoms izeneko kanpaina mota berriztea aurkeztu dabe Red Hook Studiosokoak. Eta burua barruden planteamendu orokorra aldatu ingo da. Olako taula edo tableron antzeko baten ibilko gara aurrera datzera, misinio desberdinek eitzen, siga desberdinetan, barneratzen. Eta, doako espantzino izango dela aipatu dabe, orduen nik uste eta purbet, buelti emoteko asmoa dekila, espantzino negaz. Ze berez borrokak eta bar oso onak izaten jarratzen da, eta estetiko ikaragarrez da. Baina apurbet, premisa orokor hori horren beste aldatu izena, eta gorrota izan da bena jokalarizek. Osak egia zen urtean dan. 2004 honetan jasoko dugu, tarkestan jen biko espantzinoa, Kingdoms. Osak laster probetako aukeri gongo da. Bueno, ez nekien geizki atera ala ez dut izango, baino zalaparta honda nik ez neki. Lehenengo abentzat oso iritzi hona zauzkan. Eta lortzen duten berriz jendea, gustora jartzea biharrenakin, ze bai estetikoki ikusten denez oso ondo dagoen da grafikokita. Hortaz. Bai, ganera, ez dago moten hazikera baten, baina grafikoak irudimentzioetan dauzen modeloak eta bar ez dire spraitek, oso lortute dau. Baina, bai, Stevenez hartzen magaren, gaur egungo balorazioak hori direz da hor dauz, baikorrak eta askorrak batera, 74ko balorazioa deko Steam Deven. Orduen, orokorrien ikusten da, joku hona dala eta bar, baina gauzak pare bat aldatu emirko basan, edo bentset, hori, beste modalia bat eskaini, kanpaina orokorrerako, eta horregaz, ondo dauzen atal horrek mantentzi lortzen daben. Ea da. Eta, bukatzeko eskarazko lieko, azken jokuekaz, aipatu dugu ez, 30 bat bideo joku ikusi genduzela aurkezpen honetan, 33 Immortals, Risk of Rain B ikusi gendun Dead Cellseko protagonistigaz, Streets of Rogue B berezize iragarri bien, Undermine B, hainbat eta hainbat joku dauz, Dino Lords berezize eta bar. Orduan ordenak ezagutzeko, gure webunetik pase zenkie, eta bertan ikusko duzu ez, bidizo danak. Hori da. Bastante arrakastatzua guentzet, ondo funtzionatu duna, ez? Aurkezpena. Orokorrean. Oso posiberatu naz, bai. Ia alako gehiago ikusteko aukeri dagoen, bentset juti ez, biltzen indie gehiago eta noizipenien aurkezpen desberdinek etxen jutia. Ze gaur egun hori da apurbet bidi ez, ez da behorren besteko garantzi hartzen asok handizek, justo kontrakoa, jarra galtze jundire. Eta enpresa handizek zen txikizek alako aurkezpentsuek etzen da bez, zuzeneko prestata dozen zuzenekoak, hainbat jokugaz eta bar. Nahiko formatu berreza dela guztuen mantentzeko, batez be jenti batzen badan. Osak, ia alako gehiago ikusten dugu zen etorkizunien, batez be indie potentien aldetik. Bai, guzti zadoz. Indizetatik justo kontrakoa paseko gara, lehen aipatu dugun Ubisoft erraldore jungo gara. Ze, aipatu gendu moduen, Star Wars Outlawsen bidizioa ikusi dugu, eta ez hori bakarrik, argitaratzen data be ezagutu dugu azkenik. Eurrek orduetan justo filtrein zan, Ubisoft Japoniak bidizioa argitaratu aurretik horre bere bidizioan deskribapenien, edo ez dakit nun zanutzen momentuen hortxe jartzen man, datie. Baina abuztuako 30 estreneko da, Star Warsen mundu irekiko bideo joku hau, PC, PlayStation 5 eta Xbox Series plataformatan. Eta, horregaz batera, historizen, bideo jokuen premisa orokorran, bidizio zinematikoa erakutsi bien, Ubisoftekoak. Eta esan behar da, orokorrien oso itxura hona dekola. Kai bez deitzen dan, sari estari baten bilakatuko gara, olako Han Solon klon bat izango dugu, azkar batien deskribatziarren. Eta, unibertsoko edo galaxiko bentset kanpoko planetatako gaizkilien eta imperizioan artin ibilko gara. Ze ganera, joku berak girotzen da Star Warsen 5. eta 6. filmin artien, imperioaren kontrarasoa eta Jedaiaren itxulera pelizen artien. Ordu, nahiko girotxe edo puntu interesgarrez Star Warsen historizen inguruen. Eta jokuek berak itxura oso nabadin etxue grafikoki Snowdropen jain garapen motoriegaz oso potentiala ikusi lehike. Ezagutzen genduen ez, ja berez joku iragarri bienien jokagarritasun trailer bategaz erakutsi bien.
Baina, bueno, personai piloa mundu desberdinek esploretako, zan ez, Tatooine bueltan da, ezin falteu, Luke Skywalkerren planeti bertan egotie, eta, bueno, Anakinena. Baina, horize, itxura hona, polemikatxu egonda bere inguruen, ze jairagarri da behalako DLC misioak eta gongo dizela, bat, justo Jabba the Hutt ospetsu egaz. Orduen horren inguruen jente hasi da moskietan, Ubisoft egaz betiko lez, baina ia zelako mundu irekiko joko ikusten dugun, eta Star Warsen bere espiritu emantetxeko gaidan. Bai. Txatean erikek dio, abatarrek itxura hona zaukala, eta gero, gertatu zana. Eta esaten dunez, espero hau desberdina izatea, eta ez egotea bazez josita eta gauza repetitiboz. Far Cryen formulie, behinita barriro. Hori da. Azkenin Avatar Far Cryen eskin badala esan leike. Eta hau beholako zuzer izan leike, igual gehiago Assassin's Creeden kutsu eukin aldeu, Star Warsonek. Baina, ikusko dugu. Azkenin beti ondo funtzioen edotxon formula bada, naiz eta jente asko iago haitxut egon, baina ia zelako buelti moten dutxien. Lehenagotik erakutzita zaukaten irudi gehiago? Gameplay hau? Gameplay da hortik, bai. Vale. Pasako Ubisoft Forwardien erakutsi bien berez. Vale. Ez ezke, abuztuako eta marran aterata da la fetxa bat oso gertu da ona. Bai, suposatzen dutxasiko izla, ja, kampaina gaztopera, gameplay pillo erakusten, personaizeri buruzko informazioa moten eta bar, seguru dutxasiko izla, Adi egon beharko geha. Bat Star Wars zaleak direnak. Eta A-irukoitz batetik beste A-irukoitz bateragoaz. Naiz eta oraindik ez da ofizialki anuntziatu edo nola zango nuke titulua edo informazio askorik ez dago, baina argi dago EA Electronic Arts Battlefield berria garatzen nahi dara, eta aste honetan jakin deu, Electronic Arts Motive taldea ere juntatu indala, ez? Leheno ja lanean aizien taldetara, leheno zodenak zian Criterion, DICE eta Ripple Effect, eta aste honetan jakin deguna, Patrick Laus Motiveko arduraunak jarri du eskutitza, esan du hori, gehitu iten diala Battlefielden garapenera. Nik ez nekien estudio honen berri egia esan, baina ematen dunez Dead Spaceen berregiteaz hauek arduratu zian, ez? Bai, ni jolastu noan Dead Spaceen remake ez dut hori paseu, baina bai jolastu desartu batzuk, ze estimen dekiolako iraupen mugatuko, ez da demoa, da joku oso bajatzen duzu, da gero hainbat ordu duko jolasteko, horren aukeri hor dau. Eta horretaz aparte, Star Wars Squadrons eurek garatute dau, horretan begin nintzela, da alako ontzizen ganeko borrokan jokue. Eta egiz izan bizek nahiko guzteatzen, grafikoki oso potentiek, jokarrete sonoletik oso ondo, egiz edate Dead Spaceen remake, nahiko erreza zala itxiko, ez da gauza askorik aldatu, baina alan dabe lan hona inbien, alor askotan. Osak, talde nahiko potenti izen da azken urtietan Electronic Arts barruen, eta normala da ez, Battlefieldera bideratzea. Eta batare bideratu dute hauek, ze justu, aipatu ditugu 3 taldea iziela lanean, baina hori baino lehenagotik 4 ari ziren, eta enaiz gogoratzen laugarrena zegonan izena zeintzan. Richline. Hori da, Richline zan, Marcus Leto zegona, eta hori lehenagotik komentatu genuen irratzaio baten, nola Marcus Leto derrepente zantzun utzi egiten zula, arrazoi pertsonalatik, oso arraroa zen, ze olako proiektu batean sartuta arraroa izaten da lagatzea. Eta justu Marcus Letok esan eta egun gutxitara jakin genuen, estudio hori itxe egiten zula eak, langile guztiak kalera gotaz, eta egia da, ea motif hau, landerak esaten dunez, eta zenbakiek eta esaten dutenez, Star Wars Squadron edo Dead Space remaika sarduletu diala, beraz gauza txikiak ez dira, eta gainera lan hona indutela.
Beba izan behar da, Richlandseko garatzaile asko Ripple efektera bideratu da bezala. Bideratu dituzte. Batzuk, bai. Ez danak, baina taldien zati bet, bai. Baina, bueno, egia da, zati handiena mantentzen dutera, Criterion Dice eta Ripple Effect, baina nik ez da ize puntutara eta sentsazio txarra dauzkaten Markus Letoren irteerarekin. Ze zurrumurra diotenez ez da atera arazo pertsonalen bat zuenik, baizik eta ea goiti zauzkan eako jendeakin hartu emana etzalako hain oso ona. Zeno, denok eak hartzen dituen erabaki asko jolasetan gehiago behitzen dutela ekonomiko aldetik jolas, ona izen berko lukena iteara baino. Battlefield azkenengoa 2042 behiratzea besterik ez dago. Okorritu zitzaia benean, betiko soldadu normalea sartu errean, balako espezialistak edo sartzea. Eroi modukoa. Eroi modukoa sartzea, azken fina hori eskinak saltzeko eta erabiltzen da. Eroi moduak sartzea eta. Eta, gero jolaza aterazan moduan aterazan ez. Orduan, bildura handia daukat, ze ja oraingo jolaza txarra ateratzen bada, ze Battlefield bosta nahigo polemikoa izan zen, eta jolazak asko falta izan zuen botatzen. Pentsa gardezute, lehenengo jolazetik, 1952tik, lehenengo jolaza zala bigarren mundu gerrara itzultzen zana, eta derrepente bat ezan jolaz erdipordizko bat, eta karo, saga honen veteranoa geana, lehenengotik, 1952tik hasi geneana, alako decepzioa izan zen. Gaina proiektu gura ere zein zuten, puntu bat iritsi izan, sovietarrak eta ez zituen sartu, moztu intzuten proiektua eta hurrengo jolazera pasatuko ziala. Eta, pentsatzen zenun, proiektua bondo ez da atera, moztu dute eta hurrengoan engo dute esfortzu guztiak. Battlefield 2042 etorri zen, berriz desastre absoluto bat, oraindik gaina handiagoa, Battlefield bosta baino. Eta Battlefield 2042 ere, bosta bezala esin diote, puntu bat iritsi da, eta hemen esan dute, ze akabo, edukia gehiago ez deu sortuko, eta hurrengoan zentratzen gea. Eta, karo, ja bi precedente dauzkatzunean, ezin dezu esperantza hondirik uki hurrengo jolazare ona aterako dala. Eta bat ikusita, ea gartu duen noramidea. Non, ja, ez zaiona beste importa jolaz honak edo txarrak egitea, baizik eta importa zaion, ekonomikoko zio errentarrek izango dien jolazak izatea. Orduan. Egize alde batetik, nahikoi bilbide luzi euki deuela, 2052 honek, 2021ko, 21 bukaeran estrenesan. Baina, ikusten duzu zei bilbide jarratxo da ben, eta argita garbi nora ezin ibildirez, da. 7 denboraldi euki deuz, azkenari turning point izin da jarri dotzien, baina argi dagoenez ez da behinungo, birarik ez erremon, ze hau ja azkena dela aipatu dabe eta ja joku eitxingo dabela. Orduan, eak hemen beste norabidea hartu bidea dugu, edo zer izo hartu bidea dugu. Ja, nik ustotela berez, ja, grafikoki eta motore aldetik eta baleabide aldetik nanain jedeki, lortu bihar da da, multijokalari divertigarri bat sortzi, besterik. Bai. Eta, aurrekoak 2042ak ez zaukan kanpainarik ere. Eta, eske... Asmoa da kanpaina bat sortzia dinoen ez, gero ia mantentzen da ben. Azken aldizen alako asko ikusi dugu, kanpaina gongo dela, baina azkenin gero multijokalari bakarrik bideratziena. Markus Leto hortarako kontratatu zuten, kanpaina hon bat egiteko, azken finean Markus Leto hon da, Halo eta Call of Duty kanpaina batzun atzean, non, kanpaina honak izate dituzten. Hortarako hartu zuten eta orain jundanean, egia Battlefield bat niretzat garrantziz zuena ez da kanpaina, multijokalaria da. Baina, ikusi beharko dugu. Sortez, Ripple Effect, Ripple Effect zan ziakoa, ez ura Respawn Entertainment da Titanfallekoa. Baina, Ripple Effectek zer bat ematen zuen Battlefield edo earen zat jolazen bat nahiko ondo atera zana,
Eta esperantza pixkat hor daude, ez? Azken finean, multiplayer horiek asmatuko duten teklarekin. Baina, bueno, eak patata beroa dauka eskudu artean, Battlefield saga hiltzen nahi zaio, eta hori dute asmatuz, saga bastante garrantzitsua da, milioi asko ematen ditunak, hortaz. Bai, justo berik ekapatzen dugu, ez? Berak Bad Company gogoratzen da bela. Eta justo hori zen olan kanpaina aldetik potentienetarikoa esana, gero multijokalari zeben nahiko zaintzen man ez da, baina hirugarrenagaz batera, aurretik, honek zede ziren, kanpaina nahiko zain juek itzen bienak. Eta askok hori zizkatzen da, hirugarren Bad Company bat, ez dakitz bidea proposena badan, baina ontsen momentu nalako oso zerbier dugu ondoen biziri jarraitzeko, baina bai. Aber, esan dute Battlefield Bad Company 3 ez dala izango, baizik eta izango ala ohiko Battlefield bat, eta izango dala etorkizunean, baino gertuko etorkizunean. Eta ustet komentatzen denez ez dutela nazio bat beste nazio baten aurka ez dutela ingo, baizik eta 2042an bezala izango dala fakzio bat beste fakzio baten kontra. Hortaz, ez daki, nahi beti saltza gehiago maten dite herrialde bat beste herrialde baten kontra izaten danean. Irutu zaite pixat zehago gehatzen dala. Konsistentzia aldetik, historia aldetik hobeto geratzen dela. Eta horredanak ja baiestatu da, bez? Ze, Baiestatu ez, zurrumurroa daude, baina jende insider, Tom Henderson eta hauek esan dute, eta, Tom Hendersonek Battlefield 2042an bastante gauza esan zituen asmatu zituenak, gazik ematen du, tipo horre bintzat informazioa hona daukala barrutik. Bai. Horre beti, beti inoen dana betingo da. Bai, gero aipatu behar da, lehen ez dugu zan, baina EA Motive berez, horren handize da beste bideojoku garatzen da bezala bai. Iron Manen, Marveleko superherrien bideojoku eurek etzen da biz. Eta justo gaur entzun dugu zurrumurreko horren inguruen mundu irekikoa izango da bai. Osak, bentset hori ikusteko gogoakaz. Bai. Eta honek esan da, nahi baduzen aritz laburretara paseko gara, zelestela denporari. Bai, denbora sustu dantzan gabiltzeta. Eta nahiko goza interesarzeko guz. Egunetan, tanon agotan dabil Fallout sagi, Amazon Primeek telesail berriz kaleratu barri deu. Ganera euskeraz azpititulatu dute ikusteko aukeri dikogu. Ikusi duzu batera? Apurtxu beti ikusi dut, ez dut ikusi lehenengo atal osoa, baina zinaz ikusten, eta nahiko pozik eratu nezela esan bierro momentuz. Bale, ezki bildurra daukat ikusten hasi edo ez. Ze saga bat irutzen zait, saga oso gustoko da deten bat, eta txarratera dute serie, baina, iritzi honak entzun ditut, jendea batik, baina zuk ezaten bat zu, momentuz gustatu zaizula, behira. Hasi keri, ez dut ikusi lehenengo atuan erdize bez, baina lehenengo zati hau ondoen pertsonaizeko ondo, eta bar, osak, ikusteko izagaz, ez? Eta ez hori bakarri jolasteko, bai, Fallout 4 erosi dut, beraperan dauela. Prota aukiote, kontsolatarako lagunen batek itxitxe jolastu dukiot. Barriro barneratzeko aprobetxe dut, ze telesailagaz batera berapenak eta ikusi dugu, laugarren jokunak, 4 eurotan erosilik horrena gaiurako, osake, ez da zebez. Eta ez hori bakarrik, egungo plataformatarako eguneratuko da bela iragarri dabe betestakoak, apiriako gota bostien hainbat eguneratze ikusko dugu, alde batetik PlayStation 5 eta Xbox Series kontsoletarako egongo dire, aukera grafiko biekaz, ze, joku berez PlayStation 4ako eta Xbox One-erako enjegonda, oin, kontsola barrizitan aukera grafiko barrizik egongo dire, adibidez, 60 segunduko tasakan jolasteko, edo baitza bereizmenari garrantzisen mongo dutxon beste modalea eta aukeratzeko. Gero, akatsak zuzenduko dabez, egonkortasuna areagotu, orduen, horren joku zar baterako egunraketaneko, potentie. Eta PC-ko bertsioak bestalde, pantalla zabalantzako, naiz ultrazabalantzako euskarri ofiziala gehitxuko deu. Esan dut zen danak doako eguneraketak izango dire, gero Epic Games Store saltoki zen kaleratuko da, Steam Deckerako Deck Verified ikurre jasoko deu, bertan arazori bari jolastu leke, baina, ja beste aldaketatxu batzuk indabaz launcherrien maila hori lortu alizeteko. Eta bukatzeko, bestelako eduki estetiko barrizek ikusko dugu. Seriziegaz lotute Makeshift Weapon Pack iragarri dabe, bertan agartzen den arma bat gehitzeko. Enklabeko txarrak
batzen dauzen bizino barriz egongo da Fallout Laun. Eta, bueno, tanetareko edukizek, ez? Nahiko interesgarrizek, joku mitiko honentzat. Igual ez da la sagako honena, baina landabe, bueno, bere salik badeko zena. Ni pixat hazin itzan ibiltzen, VR-en hazin itzan ibiltzen, eta, bueno, ez dakit, VR-en ibiltzeko jolaz oso egokiena dan. Baina, bueno, kurioso zen mundua ikustea VR-en, eta egia da, ez, bueno, entzun detenez, Battlefield, Fallout lauak ez daukela Fallout 3a nahin beteko nivela, eta ja New Vegaseatik itzaiten badeu are gutxiago. New Vegas ala aurrekoa. Claro. New Vegas larrona da. Bueno, honen aurrekoa Fallout 76 izan? Ez. Ostekoa da, Fallout laun ostien. Bai, atera zuten ostean? Beira. Bai. Bueno, aurretik bioi dauzkatzunean, maila oso altua daukazu. Eta orduan pixak geratzen da kojoki. Ez da ezaten jolaz txarra izango ani, baina bueno. Ez da horren txarra, baina bai ikutzen bazen elementu asko apurbet horre hankamotz geratu zirenak. Montanako zagutzen duz, memiek basiek babestienak edo basik sortxiena eta bar. Eta historiz orokorrien bazan hona. Justo New Vegaseteko nindarguni da bai historize pertsonaizek askatasunek gauzak eitzekoa kristona dela. Fallout baterako oso mundu zabala eta osoa sortu bien. Eta laugarren honek basteko hori zentzu baten, ez? Orduen, gozatzeko joku da oso ondo dau, baina ez da maila horretara heltzen. Erike komentatu digu, seriari daukionez The Last of Us nivelean dagola. Konparati hori asko irutzen zaiz, The Last of Useatik entzundet oso seri hona dala. Hortaz, maila hortan baldin maho. Bideo-jokuek lotuta dauen dozeneko izpenetatik horrena dala. Hori da. Eta gero esaten du baitare jolasari daukionez, Fallout laua desberdina dela pixkat, asentamentuak eta daude, baina ondo dagola. Baina, bueno, bai, jolas txarra ez da izan, Fallout 76a bezalako desastrea. Baina, karo, esan deuna, aurretik zauzkan bi erraldoiak ikusita beti geratuko da hain ondo ez. Eta, alare, albiste txarreak jasoitugu, ez, Lander, Fallouten inguruan? Bai, ez horren txarrak berez, Bentset momentuz, stand-byen izten dugu. Ze Fallout lauk ukibierban saliek sortuniko Fallout London mod erraldoie, oso itxurona deko, inosin dugu berba irratsaioan eta webgunien, honen inguruen. Eta berez, apirilako 23 kaleratzeko asmoa eukidabe, hau da, doako egunerek eta hau kaleratu baino bi egun harin hau. Eta ben momentu izan dabe, geldi egongo dizela, ze, klaro, bilurredeki egunerako eta egunek jatan apurtuko dauen, ze mod piloa erabiltzen dauzen beste mod erraldoi bat da, berez, Fallout London. Eta ordu momentuz, izan geratzi erabaki dabe, dinoie, dana ondo badoan apirilako 25 bertan kaleratuko dabela mod hau, bestela, itxaronen birko dugule. Izen adino moduen Londresen girotzen da, barri pioa implementeta, eta gogoak ikusteko. Aspalditanik jarraitzeten garapen bada, eta 40 gigako espantzino, salik sortuniko espantzino erraldoi izen da, probe birko da baiela bai. Badaukate Bethesdaren babesik, ez da izaten ekonomikoki, baina gutxien ez dakit, teknikoki edo... Ez dut uste, oker espana bilenez? Nik batzutan konpainekin aluzinatu ditet. Olako edukio bat aterako izuten jolazak kasi, hainbat kopia saltzen lagunduko dizuna, eta ez... Batu ziren Nexus motzekoakaz, ze, klaro, horren espantzino antizi izen da, berez ezengo gendun jaitsi uegunetik. Orduen ustote zoze reperezizien da belaurekaz batera, eskaina lizeteko. Beira. Itxenien beharko du pixkat. Desde lo, kurioso izango da Londresen egotea. Zebeti estatu batuetan izan da? Hori da, ez da ikusi dugu, egoera hori ez, estatu batutako refugio edo bolt desberdinena eta irizena eta bar. Baina ondo da munduko beste leku batera juti eta giro dauen ikusti hortik. Bai. Eta etorkizunetik antzinera ez, Lander? Bai, iraganera joango gara, Warhorse Studios egaz, ez bauzun ezagutzen honi dire Kingdom Come Deliverance arrakastatxuen garatzaileek, eta apirilaren 18 honetarako, hau da,
ja igandien saio entzuten zabizenok ikusko duzu iragarritze dagoela, ba, joku barri bet aurkeztuko dabela aipatzen dabe. Ez da bezan zein izango dan, baina, bueno, Tom Henderson justa aipatzen dugu, ez? Lehen aipatu dugun Insider honek, Kingdom Come Deliverance 2 izango dela, jarraipena. Eta bertan irudizen, iragarpena itxeko erabileaben irudizen, ba, ikusleik esaldi bet dauela. Igual erropak hor, jaka bat, eta eskularru batzuk agiri dire apurret moderno hauek ez, saldu mundutik erdiarotik. Nik ezagun nuke gehiago gerturatzen dela aro industrial hasiera aldera edo, erropa estilo hori. Bai, guztu baten ikustelako oso zer egiz izan, olako aldaketa bat girotxaldetik, eta grafikoki eta girotxaldetik horren potentidean joku baten beste aro batera mugoitzi be, asko da, asko zaten du garatzaile gaitzik. Osake, ia hori badan. Eta apiriak 18an, bueno, aste honetan txe bertan, ostegunean. Apiriak 18 hartzaldeko 8etan aurkeztuko dabe euren YouTube eta Twitch plataformen bidez. Ba, beira, ikusiko dugu, ea proiektua. Aurreko jolazan nahiko berezia zan, bastante zaila zan, baina batipat erdiaroko ambientazioa oso ondo zaukan egin da. Oso ondo zaukan egin da. Eta oso realisti esan, entzionekotan ez bakarrik girotz aldetik, gero jokagarritasun aldetik be RPG nahiko errealistatxu esan. Bai. Eta oso batza. Bai, zaila ez ditut bat, eta borroka, ze zaila zen. Bai. Así que ia ze ikusten dugun bigarren joku honetan, eta ia bigarrena badan, azteko eta bain, ez da. Aritzot, da iruditzen badatxun, bertoko bideo-joku bat da samaitxiko dugu gaurko saioa. Ongitxu justo garatzaileek hasi jakusen jarraitzen sare sozialetan, eta holantxe ezagutu neban. The Ultimate Tomato Run deitzen da bideo-joku oso koloretsu eta laibet. Bertan ebiliko gara, azteko da behin, Buddy Cloud Studioso Bilbotarra prestetan da bilen bideo-joku da. Laster Android gaiuetan estrenetako asmoa dekila dinoie. Baina egize da, bere sare sozialetan hori garapeneko kontuek ikusten gabizela. Unity eta Blender moduko tresnakaz sortzen David. Eta, batez beda, olako Endless Runnerrez, amaigabeko lasterketa bideo-joku bet, zentsu baten. Bertan izango gara, sukaldeko fruta eta barazki desberdinetan bihurtuko gara. Eta alburu izango da, oztopoak eta saiesten jutie, alik eta puntu gehizen lortzeko. Aiztoak edo sukaldeko zuek eta olakoak saiesten jungo gara bizira honez, ez da? Eta aurrera inez. Frogger baina sukaldean. Hori zera, bantxe bai. Endeko polita da. Eta batipat mugiko horretarako jola zauen nahiko zea izaten dira. Nahiko harrakastatxuk izan dira. Bai, eta partida eskarra gotatzeko eta ondo goten dira. Hori zera. Bai, talan dabe, interesgarrezena da igual ikustie garapen prozesu, ez? Bere sare sozialetik, zordabil zelan modeletan daben erakusten, edo interfazeko elementuek zelan sortzen da bezan. Orduen nahiko interesgarri zentzu horretan. Bai, askotan ez da aukera hori gauten, jolaz baten garapen prozesua ikusteko atzetik nola dan, eta beira, hori partekatzen badu, oso ondo. Egun hondik ateradian talde hauek, amengo eskola batetik edo ateratakoa dian, edo... Ez, nau seguru, uste egizela bakitxiko gara nundi atorren, baina nau seguru, osake, azotak batuko zer. Bale, oso ondo. Berak erantzuten duen, edo... Zagutuko dugu da komenteko zuko. Komentatuko dugu, seguru. Eskerrik asko guztioi amendik izateatik, Twitchen entzun gaitu zuenak, eta baita ere komentatzen jarron duzeaten, adibidez erik. Eta baitaren lander, eskerrik asko, gaurko saioaren gidoia eta prestakuntza guztiak egiteatik. Eta diferiduan entzuten aizaten guztiak, irratzaiotan edo podcastetan, baita ere eskerrik asko horregoteatik beste azte bete. Eta hurrengo aste arte. Atorren aste nengo gara, hori da. Hori da. Ale ondo segi.